Ni Parisera ametsa handi batekin joan, familian ni joan, eta ikaragarria izan da Pau bere oberena ematen ikustea. Ez nintzen, te imaginatu ze zaila den Pau eginduena egitea. Osea, oso zaila da, oso zaila da, sekulako meritua dauka. Hor atera, eta eginduen jetxera egin, kronometro guztiak puskatu, joku olimpikoak lehenengo minututik disfrutatu ditun bezala, hori oso zaila da. Bestetik esan, niretzako inspirazio gutxa Miren eta Aritz urte guztian zehar lanean amets batengatik lan eta lan, osea, ze esfortzua jarri duten, noraino iritsi diren, klasifikatoriak baino lehenago, Miren hor bere beldurrak botatzen, modu oberena, beldurrak bota eta daukazun hor retoari eutxi eta aurrera, sekulako valentia bota zion, finalean sartu zen eta hor ikusi genuen Miren, bere lehen joko olimpikotan, final batean, eta hori, izugarria, eta hor kriston meritua egin duten lana, Aritz eta Mirenek urte guzti hauetan zehar. Hori ez dala erreixa, hainbeste urtetan, hola mantentzen zutea.